hemen gera, Donostiako pirata, urtero bezala, hemen, kaian! Kaira, gogor eusteko asmoz iritsi gara 15. aste nagusi pirata honetara. 9 egunez bete ditzagun kaia, plazak eta auzoak alaitasunez eta aldarrikapenez. Ni izango naiz nira hitz pasararen eta iloba izarren ahots eta begia. Gora matxi izarrekin sara etxera eta nola ez, gora aste nagusi pirata.